botoia eta tinta eskuan. Jai batzordeko bilera kale jira auzoan kontzentralan baldintza duinengatik. Txosnako turnoa ez zaitokatzen oraindik. Biharko salduak 10.000 rifa, neska bat bortxatua izan da gero manifa, beltzak azaldu dira batean. Ez aldigut utziko sekula bakean, ere lagunak kartzelan daude. Lana iteagatik bere herriaren alde, ere lagunak kartzelan daude. Gaurko asambladara berandu noa, azkena izango tena izagia lehenengoa, Parirriko ja presoen alde, gaztetxaren urteurrena kontzertua de balde. Zenbat aldizkari manifestu eta txosten, jada ez dakit nere burua eren ondenan hemen batean da bestean. Eduki nahi zaituztegu gurekin kalean, nere lagunak kartzelan daude. Lana iteagatik bere herriaren alde, nere lagunak kartzelan daude. Kartzelan daude, justiziaren izenean baitu dituzten ere lagunak kartzelan daude. Kartzelan daude. Gogor mutil, eutxi gogor neska, eutxi gogor gazte, ondo zabiltzate injustizia aurrean, duintasuna soinean, herri baten babesa duzue atzean. Zuen delitua, elkartasuna, herri baten ganako maitasuna laporto dizuete, askatasuna, baina inolaz ere ez duintasuna. Elkartasunaren txapona mila aurpegi, asko kriminalizatua baina ez etxi, Euskal Herri libre justu baten alde, animo neska mutil